Arratsaldeon, arratsaldeon, arratsaldeon. Arratsaldeon, 30 urte berantago, ongi etorri. Iparraldearen orenaren saio berezirat. Aiandezu izan zinen Iparraldearen orenaren lehen aurkezlea, 1982an, kurtso hasiera berriarekin iritsi zen ideia hori. Nondik iritsi zen Iparraldearen orena egiteko ideia hori? Durangoko erredakziotik, garaian Durangon baitzen Euskal Telebistako egoitza nagusia. Pentsatu zuten iparraldeari inportantzia gehiago ematen behar ziola, eta horrela sortu zen ideia. Aurretikan, 82an ere bai, baino lehenengo kurtsoan, egiten genituen lokalak. Zera, probintzi bakoitzak bazuen bere espazioa, bere esparrua. Eta orduan, Bizkaia, Gipuzkoan, Nafarroa, Araba eta gu iparraldean. Ari ginen, gure berriak emaiten. Eta emeki iparraldeak bere tokia erdietsi zuen, gehiago ere gure gaiak, gure aktualitatea, ez beti atxiloketak edo iparretarrakek buru ezen zituen atentatuak edo hori bai noski, baina baita ere hemengo gora berak, sozialak, ekonomikoak eta kulturalak edo deportiboak. Eta gero hori zen iparraldeari bere tokia eman behar zitzaiola eta horrela hasi ginen. Ipar Eskualeriko laborariek, baina batez ere ardi esne Mikel Agirre adizkedeak proposatu zidan, iparraldean korresponsalia ideki nahi dugu. Eta gure ordezkaritza ideki nahi dute duzun gurekin batera, abentura polita. Eta egia da, astapenean, Baionako Espainia karrikan, ni bizi nintzen etxean dena genuen, nire telefono personala, baina baita ere Euskal Telebistakoa, eta jendea pasatzen zen etxetik, hainbat abizu edo berri emaiteko, eta baimena genuen seinalea igortzeko TDF-en bitartez, hori da frantzes eta uainetaz arduratzen zen zerbitzu publikoa. Baina askotan panan zegoen, aberiak zituen. Orduan, deitzen nituen Baionako taxistak, batzutan Durangokoak, eta haek etortzen ziren zinten bila, edo hemengo taxistek hartzen zituzten zintak ara eramateko, eta jakizu, bai Durangoko taxistek eta bai hemengoek oso maite nindutela. Iparraldearen orena hastearekin batera, Frantziako telebista publikoan France 3 Euskal Herri saioa hasi zen eta bertako lehen kazetari izan zen baita ere. Frantses telebistan euskaraz ari da gaur egun oraindik. Ondorioz, Guillaume Irigoyenek hartu zuen lekukoa Inma Albarezekin. Eguerdion, Guillaume. Eguerdion, Maialen eta Ondoni, gaurko Iparraldera Plazer bat zen, telebistan, eskuara entzutea, ikustea. Hori izan da, ikaragarriko gertakaria eskuararen zat Iparraldean. Ja badia, 30 urte hauetan erakutsi da, izan da, Iparraldere zabaldu den leio bat, baino ez iparraldeko entzako bakarrik, baizik eta hegoaldeak ere, hegoaldekoek ezagutzeko iparraldea zer den benetan. Ez dela bakarrik herri urratsa, edo ez dakit nungo jaialdia, edo pastorala, baizik eta gizarte bizi bat, asko aurreratzen nahi dela, egokitzen nahi dela, hori ikusi da, iten dituztera politika mailan, hemen egoin dela 30 urte edo gaur egun egoera iparraldekoa ez da bat ere berdina, eta harremanak asko sendotu ere hegoaldekin urte hauetan. Euskal Telebistaren helburua da eskuara den eremu guztietan presente izaitea, eta iparraldean nahi ala ez baditu bere egitura politikoak, ekonomikoak, garai hartan mugari bizkar bizi zen, nahi du bestalderuntz, behaz, bere dinamika izanez, ezin zen hori Euskal Telebistako programa guzietan behar den bezala eta erakutsi, eta emankizun propio bat izaitea, hori horrek emaiten zion iparraldeari izaite bat, eskuarari emaitea lehentasun hori, eta iparraldeari ere, eta miraila bat, izan da, eta hori ere importanta zen. Siberutik agurtzen zaituztegu, Altzüruku erritik antxusen. Tokiko albisteak hurbiltasunez gertutik jarraitzea. Izan da Frank Dolosarren xedea, Iparraldearen orenaren
aurpegi ezagunenetakoa bilakatuz. Maite Bernetxek egiten zituen emankizunak eskuaraz Frantziako telebistan, 2 astetik behin igandetan, eta bere ametsa zen Baionan egitea eskuarazko telebista eta berrigintza egitea. Eta bere ametsa zen, eta hori eskual telebistak bete zuen gero. Mundu diglosiko batean bizigira, bai hizkuntzaren aldetik, baita ere sozialki, egan nahi dut, hemen frantses kateak dira etortzen, haiek gaituzte gainditzen, eta behaz telebista izatea momentu hartan, egan nahi du eskuara beste hizkuntzen heinerat ekartzen ginuela komunikazioaren aldetik. Uste dut iparraldearen orenaren lorpena izan dela eskual telebistaren lehioa izatea hemen, eta hemen bide bat ere hegoaldeko berrietarat edo hegoaldeko programaziorat joateko gizan. Zubilana iparralde eta hegoaldearen artean. Bai, etortze ziren igual pasa ikea, baino benetan zertzan iparraldea nik uste ezekitela. Eta hortarako iparraldearen orenak lagundu du. Euskaz gozatzeko gitzak akustu muntane bai. Eta berrigintza, eskuaraz eta biziki hurbilekoa. Nik uste dut gakoa hortan dela. Hori izan zen hastapena, eta nik uste bukaerarik ez da izanen, ze beti segituko baitu herri honek, baina segida hortan izan behar da. Eta hemen hizkuntza ofiziala ez den arren iparraldean aktualitatea euskaraz jarraizitekeela berretsi du iparraldearen orenak. Ikuste dut hemengo gertakari kasi guziak grabatu direla. Gaiak bederen, ez egunero, zerbait izan balin bada hemen, beti izan da. Eta lege babesik ez da, baina iparraldearen orenak, eta bertzera bideek eskuara baliatzen dutenek, haiek eman diote ofizialtasun neurri bat. Ez aski, baina neurri handi bat. Asko ekarri diola eskuarari, ez da dudarik presentzia izanikan, telebistan, ekarri diola prestigio bat edo alako zerbait. 30. urte hurrena lortutakoa ospatu eta erronkei itxaropentsu begiratzeko tenorea. Iparraldean orenak erakutsi dituela urteetan, sara gorri, gixune, biriatu ez bidea handi hori, ez hautzen duguna baizik eta herria, hango jendea, eskuaraz mintzo dena. Eta iparraldean orena iruditzen zait beti izan dela, edo entxeiatu dela beti egotea eskualdun bat den tokian. Hogeita hamar urte hauetan iparraldearen orena saioak bete duen errola hitz egin du Antxon Kurritxagi Euskararen erakunde publikoko lehendakariak. Iparraldearen gaurkotasuna aritzen den saioak luzaroan irautea garrantzitsua iruditzen zaio. Oneretzat izigarri importanta da saio horrek segitzea, eta badu zinez errola bat betetzeko, eta bereziki Ipar Euskal Herrian, hemen paisaia, ikusentzunezko paisaia oso frantsesa da, eta leku gutxi bada Euskararentzat. Nik niretzat izigarri importanta da informazioa, jendeak ukandezan parada informazioaren biltzeko euskaraz, entzuteko euskaraz. Iparraldearen orena saioak gizarteari egindako ekarpenaz ere aritu da. Informazioa euskaraz, horrek erakusten du ainiztasuna, hemen informazioa ez dela bakarrik dena erderaz, ainiztasuna, eta gero ere ekarpena da Euskal Herri mailako kate batekin gira. Egan nahi du, hegoaldean ere bada horren berri, eta jendea lotzen bada iparraldeko orenari, jendea lotzen alda ere hegoaldean gertatzen denari. Eta ordan usaiak, ETB-ren behatzeko usai bat ere, sagarazten alda bide horretaik gazte belaunaldietan. Nik bakit ezautzen dut barnekaldeko jendeak segitzen du hainitz pilota partida eta bar, baina informazioa, onkitzen badira gazteak, informazioaren bidez sartzea ETB-en hori ere interesgarria da. 30 urte, zein azkar pasatzen den denbora, oraindik ere gogoan daukat Guillaume Irigoyen, orduko aurkezleak nola agurtzen zuen saioa. Eguerdian, Guillaume. Eguerdion Maialen eta Andoni. Ongi etorri aste berri unentzat. Ipar Euskal Herria gustukoa bali maduzue, hau zuen emanaldia da. Ikuspegi eder honetatik eskainiko dizuegu gure saioa. Ongi etorri asterenuntako iparraldearen orenerat. Asteragoaz! Olerkaria izan banintza. Haupa iparraldearen orena. Mil esker handi bat. 30 urtez
Ipar Euskal Herriko errealitatea hurbiltzeagatik. Zuei esker iparraldeak bere tokia baduelako telebistan Euskal Herrian. Esperantza batekin gau. Telebista batek gutxienez iparraldea eta hegoaldea biltzen ditu. Eta horretan geldituko. Segizazutela iparraldeko berriak ematen. Eta Euskal Herri osoko ikuspegia emateagatik Euskaldun guztiei. Oker banago nauzu zuzentzen eta beti barkatzen. Horrela jarraitu eta eskerrik asko gu ere bide lagun izan garelako bide luze eta polit horretan. Ahal gutiko sasi profeta. Ondo ospatu eta zorionak hegoaldetik iparraldera. Musu handia denantzako. Laste arte eta izan usa. 30 urte hauetan asko dira Baionako erredakziotik pasatako kazetari eta kameralariak. Lehen dabizikoz denak elkartzeko deiari erantzunez, argazki baten bueltan bildu gara. Aspaldiko lankide eta lagunak agurtu, bizitutako momentuak oroitu eta solaserako tartea ere izan da. 30 urte hauek, une eta oroitzapen goxoak utzi dizkigute eta datozenei ere gogotsu ekiteko topaketa izan da. Zorionak iparraldearen orenaren parte zareten eta izan zareten guztioi eta segia itzina.